va a ser un gran día, leioa zabaldutan, eguzki argia. Eta esango duzu zertara datoz hauek gu bagoaz, baina tira bagoazen honetan badakizu egunero gure musika printzak ekarri nahi izaten dizkizu egula eta kaso honetan kaparrak. Akaso izen honek zerbait aurreratzen digu, ezta? Bai, goazen tira, Aretxabaleta aldera eta tira, handik zerratorki egun bollekao bezalako udako abesti, zirraragarria, giro ederrak atonduta eta ez dizugu gehiagorik aurreratuko utziko zaituztegu bideoklipa dastatu zazue udako zapore honekin datorrena eta gu berriz bihar bueltan izango gaituzuela, badakizue hor bestaldean behar zaituztegula egunero eta hementxe gure hemen izango gaituzuela. Gabon pasa, mila esker. Tocan el timbre, corrica, no hay que ilusión que llevo esperándola hasta guztia. Ni mirar quién es, yo todo confiado, batea zabalduta, no me jodas, si es la policía. ¿Dónde vas tú, chaval? Déjame ya pasar, vamos a hacer un registro. Esa tela que huele a perejil en todo el edificio. Baina nik ez dauko tela SB. Ya lo tengo consumido, me esperaba un gran día y me lo ha jodido. Le invité a entrar, a un hombre y pasado las hay y que él me dijo. ¿Qué te dijo? No te entiendo, chaval, yo no hablo euskera, pues la hemos jodido. Una lata, un mano le ofrezco que la de que son para la chiquilla. Dira Bascalceco, a ver si rebajo esa multilla que últimamente ando muy prieto. Voy a ser sincero. ¿Dónde vas tú, chaval? Déjame ya pasar, vamos a hacer un registro. Esa tela que huele a perejil en todo el edificio. Baina nik ez dauko tela SB, ya lo tengo consumido. Me esperaba un gran día y me lo ha jodido. Que opositar herriarekin herria iraguntzeko. Me empezó a interesar, yo le pregunté gehiago jakiteko. Joder, cómo fascina con tanta chapa, ni me ha aburrido. Igual voy pa' Erzaña, que te lo has creído. ¿Dónde vas tú, chaval? Déjame ya pasar, vamos a hacer un registro. Esa tela que huele a perejil en todo el edificio. Baina nik ez dauko tela SB, ya lo tengo consumido. Me esperaba un gran día y me la has jodido. Me esperaba un gran día y me la has jodido. Me esperaba un gran día, me la has jodido. Bainoleten, egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Luisa, sakrifizioaren zat pres da. Kasumak! Azken jokoaren tenorea dugu.
Aurtengo udan denerako soluzioa duzu. Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean €9 bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gaur zuten epaitzekoa 2019an Amurrion ezker abertzaleko familia baten baserriari tiro egin zion Espainiako Polizia Nazionaloia Arabako Probintzia Auzitegian Gasteizen. Baina ez da ahozko saioa egin azkenean, akordioa erdietsi baitute fiskaltzak, defentsak eta akusazio partikularrak. Akusatuak 79 urteko gizonezkoak egindakoa aitortu du eta zigorra onartu. Zehazki, 3 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorra jarri diote gerrako armak izateagatik eta €180 isuna baserrian bizi den familiari kalteak eragiteagatik. EH Baik bere sare sozialetan jakitera eman duenez, Ipar Euskal Herriko eta Frantziako hainbat alderdik ezkerreko fronte bat osatuko dute Emmanuel Macronen proiektuaren alternatiba izateko eta eskuin muturraren proiektu arrazistari aurre egiteko. Oharrean ageri denez, Frantziako 4 alderdik ere bat egin dute frontea osatzeko datorren ekainaren 30ean eta uztailaren 7ean izango diren bozetarako. Frantziako alderdi komunista, Europako ekologia berdeak, Alderdi sozialista eta Frantzia intsumizioa zehazki. Europako Parlamenturako hauteskundeak igaro eta biharamunera lortu dute AJak eta PSek Eusko Jaurlaritzaren gobernu programa osatzeko aurreakordio bat. Alderdiek zabaldu dutenez, EAJaren eta PSren ordezkariek ongizatean aurrera bidean, autogobernuan zein Euskadi globala eraldatzeko bidean aurrera egiteko oinarriak adostu dituzte. Aurreakordio horren edukiak gaur eman zaizkie ezagutzera bi alderdietako batzordeen eragilei, EAJaren aberri batzarrak koalizio gobernua berretsi eta PSek bere militantziari kontsulta egin aurretik. Jarduneko Eusko Jaurlaritzak azpimarratu du EAJ-PS akordioak egonkortasun instituzionala ematen duela. Aurten udaletxe plaza balkoitik ikusiko dute duguna Iruñeko udaldantza taldekoek. Izan ere dantza talde horrek botako du 2024ko San Ferminetako txupinazoa. Dugunak 3.991 boto jaso ditu boto guztien 119. Jendaren txaloekin eta guk horrekin badugu nahikoa, baina bueno, ez diogu muzin eginen sari honi, guretako da, gure taldearen 75. urte hurrenean, imaginatzen algenuen oparirik ederrenetako bat. Atortxurrok elkartasun jaialdiak iragarri du datorren urtean izango duela akabera festivalaren 30. aldiaren ondotik. 2025ko udan egingo dute hori zehazki uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan 4 eguneko jaialdi historiko batekin. Edonola ere aldi bat bakarra ez bi falta ditu oraindik Atortxurrokek 2024ko abenduan egingo dute azken aldia forma klasikoan, alegia, neguko atortxu atarrabian izango da abenduaren 28. Angel Vallejo Rosen mendigoizalea zendu da gaur goizaldean 81 urte zituela. Everestera igotzen saiatu zen tximisti zeneko lehen euskal espedizioko kidea izan zen eta gailurrera iristetik oso gertu geratu zen. Ongi etorri guztio, EAJaren eta PSren ordezkaritza negoziatzaileek agurra akordio programatiko bat lortu dute Eusko Jaurlaritza eratzeko ongizatean, aurrera bidean, autogobernuan eta Euskadi global baten eraldaketan aurrera egiteko akordiorako oinarrien gainean. PSetik komunikabideetara igorritako ohar baten diotenez.
Aurre akordioari dagokionez jarduneko Eusko Jaurlaritzak azpimarratu du EAJ-PSek akordioak egonkortasun instituzionala ematen duela. Entzun. Uste dugu hitzarmen horrek batetik sendotu egiten duela Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak aurreko 8 urteetan Eusko Jaurlaritzan eta Eusko Legebiltzarrean izan duten lankidetza, eta beste erakunde batzuetan dutena, ez? Batzar Nagusietan, Foru Aldundietan, hainbat eta hainbat udaletan, eta hor finkatuta geratzen dira Euskal Gizarteak dituen lehentasunei erantzuna emango dioten gobernu lehentasunak, eta baita ere finkatuta geratzen da batez ere Euskal Erakundeen egonkortasuna. Ingurura begiratzea baino ez dago ikusteko zenbat arazo dauden hainbat tokitan, behar da bezalako egonkortasunik ez dagoelako, sendotasunik ez dagoelako, eta iruditzen zaigu gobernu hau osatu dugun kideoi iruditzen zaigu gure alderdiek eman dezaketen zerbitzurik hoberena dela, Euskal Erakundeetan behar den sendotasun hori ematea, gizarteari zerbitzurik onena emateko, eta zentzu horretan dator, atzo Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak iragarri zuten oinarrien akordio hori. Peio Txandianoren hautagaitza aurkeztuko du EH Bilduk inbestiduran. Gaur Nerea Kortajarena EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak esan duenez, Jaurlaritza osatzeko EAJ eta PSek adostutako aurreakordioak hauteskunde biharamuneko emaitzak estaltzeko beharrari erantzuten dio eta orokorkerietan oinarritutako zirriborroa da. Herrigintza eta naziogintza aro garaikide bat martxan jartzeko ardura dugu. Eskerrik asko, bihotzez, babesa eman diguzuen herritar guztiei. Ziklo politiko berri batean gaudela jada eta orain herri hau martxan jartzera goazela bere gaitasun eta bere aukeren arabera. Guk uste dugu erantzunkizunagatik eta arduragatik Peio Txandianoren hautagaitza hori aurkeztu egin behar dugula, eta debate bat eman behar dela herri honek behar duen momentu honetan duen diagnostikoari buruz, herri honek behar duen herri proiektuari buruz, alternatiba hori badagola erakustea, baina batez ere erakutsi behar dela egiteko moduak aldatu behar direla. Assembleentze Nazional eskuin muturreko alderdiak aurreikuspenak bete eta inoiz eskuratutako garaipenik handiena lortu zuen estatu frantsesean Europako Parlamenturako hauteskundeetan aurkarien botoak aixe bikoiztuz. Eskuin muturraren olatuak Ipar Euskal Herria ere harrapatu zuen eta Lapurdin Nafarroa Behar eta Zuberoan gaiendu zen Marine Le Penen alderdia. Biharamunean Frantzia intsumisioa, alderdi antikapitalistak eta hainbat sindikatuk deituta elkarretaratzeak egin dituzte hexagono osoko hainbat hiritan tartean Baionan. Zenolako emaitza izan den atzo, egia da ezin dugula erran ere ez sorpresa bat zenik, orokorrean, zeren olako emaitza bat itxoiten zen eta mareruski. Hala ere, Ipar Euskal Herriko emaitzak oso kezkagarriak dira, eta beraz, beharrezkoa da, atzo egiten genuen bezala, baina mobilizatzea eta fasismoa borrokatzea. Beharrezkoa da ere Ipar Euskal Herritik segitzea, alternatibak sortzen gure herritik, Euskal Herria egiteko ere herri antifasista bat, eta erraiteko ez dugula ala utziko. Egia da dena ez dela irabazten ere ez bozkatuz, baina antolatzeko beharra dagoela eta ez dugula amorremanen.
Ildo beretik bai presta agertu da Frantziako alderdiek osatu duten ezkerreko frontera batzeko eskuin muturraren alternatiba direla diote eta larrialdi demokratiko, ekologiko eta sozialei erantzuna ematea dela helburua. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Gaizalatuz Gipuzkoan nahi ez den bakardadea eta arazori konpontzeko kontzientziazioa lantzen duen Ariak programa aitzindari hautatu dute Europan. Bakardade ez hautatuei aurre egiteko Gipuzkoako Ariak estrategia aitzindari hautatu dute beste 5 herrialderekin batera osatutako Europako sare batean. 2019an ekin zitzaion Gipuzkoan estrategia honi, eta dagoeneko 4.500 gipuzkoarrek baino gehiagok parte hartu dute nahigabeko bakardadeari aurre egiteko. Guztiok helburu berdina partekatzen dugulako nahigabeko bakardadeekin amaitzea eta harremanetan oinarritutako komunitateak sortzea. Bakardadea lehen lerroan dagoen erronka da, eta ez Gipuzkoan soilik, Europa mailan ere hainbat dira abian dauden ekimen eta estrategiak. Ildo horretan horiek guztiak batuko dituen proiektua sortu dute Europan, Interreg Europen baitan. Eta Gipuzkoa aukeratu dute sortu berri den sare horren buru. Korale izena du proiektuak, helburutza du nahigabeko bakardadea, bai gaztena, bai adinekoena, Europa osoko politika publikoen erdigunean egotea. Eta ekainaren 19 batera bitartean proiektua Gipuzkoan aurkeztuko da. Nazioarteko adituak etorriko dira esperientziak trukatzeko eta lurraldean egiten ari den lana erakusteko. Baina Gipuzkoarekin batera beste 5 herrialdek ere parte hartzen dute bertan. Danimarka, Austria, Irlanda, Belgika eta Portugal. 3 egunez aztertu eta hausnartuko dute bakardadearen inguruan. Lurraldeko Ariak estrategia zertan datzan ezagutzeko eta azken urteotan abian jarri diren ekimenak bertatik bertara ezagutzeko aukera ere izango da. Eta Korale proiektua aurkeztuko da nazioartean. 4 urteko lanketa izango du sare honek eta Gipuzkoan lehen geraleko izango da. Ondoren Interreg Euro programa osatzen duten 5 herrialdetan barrena ibiliko dira. Sare honen bidez politika publikoen eta 24 praktika egokiren gida bat argitaratuko dute estatukidei helaraziko zaiena bakardadei aurre egiteko gomendioez osatuta. Kostata, baina Gasteiz antzokiak pixka bat irekiago dauzka ateak. Gasteizko udala eta Lazarraga kultur elkarteak akordio bat lortu dute Gasteiz antzokia zabaltzeko. Bi aldeek adostu dutenez kultur elkarteak 5 urteko epean ordainduko du zorra eta adostutako hitzarmenean hainbat egokitzapen egingo dituzte egitasmoa lehen martxan jartzeko. Mikel Klaber. Gasteiz antzokiaren egoera desblokeatu duen akordioa adostu dute Lazarraga kultur elkarteak eta Gasteizko udal gobernuak. Kultur elkartea izango da euskararen etxea kudeatuko duena hitzarmena sinatu eta gero itzuli beharreko dirua epeka itzultzea adostu dute ere bi aldeek. Hemendik aurrera Lazarraga kultur elkarteak jarduerak prestatzen hasiko da euskararen etxea Izaskun Arrue kulturgunea irailean irekitzeko asmoarekin. Gasteiz antzokia martxan jartzeko akordioa itxi dute Lazarraga kultur elkarteak eta Gasteizko udalak. Azken hilabeteetan zehar luzatu den gatazkari irtenbidea eman diote aldeek.
Baldintza edo egoera honetan lortu genezaken honena lortu dugu, eta bueno, zentzu horretan pozik gaude. Ona dela bi aldeentzat eta batez ere Gasteizko herritarrentzat, eta bueno, kontua da astea, kontua da lehen astea, eta hortik aurrera segurazki denon artean, zerbait polita lortuko dugu. Udalak aurreko urtean emandako diru laguntzaren zati bat itzultzea eskatu dio Lazarraga elkarteari. 112.000 euro inguru dira, egin ezin izan diren lanengatik. Hori EPK itzultzea adostu dute orain, 2.000 euro hilean 5 urtez. Gehien bat kontua da guk onartu dugu, zor hori ordaindu beharko dugula, naiz eta oraindik ere ez zaigun bidezkoa iruditu, baina onartzen dugu, ez dagoela beste erremediorik. Eta bestetik, bai saiatu gara eta espero dut, pentsatzen dut lortu dugula, hitzarmenean zerbait gehitzea edo egokitzea datorren urtean egoera zerrepikatzeko. Hitzarmen berria sinatu dute 2024ko 235.000 euroko diru laguntza aurre ikusten duena. Behin jarduerak programatzen hasterakoan, aurrekoan gertatutako egoera ez errepikatzea espero dute. Jarduerak izan ere, hemendik gutxira abiatuko dira. Hori gotu behar dugu oraindik, baina nik uste edo espero dugu uda baino lehen irekitzea. Jarduerak, deialdiak, ez dakit inaugurazio bat, ez dakit zer, oraindik dena gotu behar dugu, baina bai. Eta gero, irailetik aurrera, eguneko egunean, programazioa, espero daitekena. Oianeder Euskararen etxea itxi zenetik 2 urte pasa direnean, Gasteiz euskalgintza sustatzeko erreferentea berreskuratuko du hurrengo asteetan. Otsai amaierako prezipitazio handien ondorioz, lur-jausi handia izan zen Azkoitia eta Aurretxu lotzen dituen bidegorrian, Azpurutxo auzoaren parean. Horren ondorioz, Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak bertatik igarotzen den bizikleta bidea edota bidegorria berehala ixtea erabaki zuen egonkortze eta konponketa lanak amaitu arte. Bidegorriak dagoeneko 3 hilabete bete ditu itxita, baina oraindik lanak hasi gabe daude obra prestatzen ari direlako. Otsail amaierako prezipitazio handien ondorioz lur-jausi handia izan zen Azkoitia eta Aurretxu lotzen dituen bidegorrian, Aizpurutxo auzoaren parean. Horren ondorioz Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak bertatik igarotzen den bizikleta bidea edota bidegorria berehala ixtea erabaki zuen, egonkortze eta konponketa lanak amaitu arte. Oraindik baina bideak itxita jarraitzen du. Luizia otsaiaren 28an gertatu zen, Mandabietako tuneletik gertu, tunelaren ipar-mendebaldeko ahotik metro gutxira. Baieztatu zen 20 metro inguruko luzera eta 15 metro baino gehiagoko altuera hartzen duen harri-jausi bat izan zela. Aldundiak adierazi zuen ebaluazio teknikoa egiten ari zitzaiela bideari, eta lur-jausi horrek eragindako kalteak arintzeko beharrezkoa den egonkortze eta konpontze proiektua kontratatzen ari zirela. Beharrezko obrak egin ondoren irekiko zutela ere ohartarazi zuten, eta beraz bide horren aldi baterako itxiera errespetatzeko eskatu. Ordutik baina itxita jarraitzen du Azkoitia eta Aurretxu arteko bidegorriak. Dagoeneko 3 hilabete bete ditu itxita, baina oraindik lanak hasi gabe daude, obra prestatzen ari direlako. Berriro bidegorria irekitzerako gutxienez beste 15 hilabete beharko dituztela aurre ikusten dute. Atzera begira jarriz 2004an ireki zuten Azkoitia eta Aurretxu lotzen dituen bidegorria. Garai batean Urolako trena igarotzen zen trenbidea oinezkoentzat eta bizikletentzat prestatu zuten. Orain 20 urte trenbidea asfaltatu eta tunela txukunduta inauguratu zuten bidegorri berria. Eta ordutik ez da horren beste denboran itxita izan bidegorri hau. Udalbitzak jakinarazi duenez, 6 udalerri batu dira Euskal Herriko udalak eta hautetsiak elkartzen dituen Partzuergora. Atxondo, Lekeitio, Azpeitia, Bergara, Iturmendi eta Lesaka. Horietan EH Bilduk du alkatetza Iturmendin izan ezik. Udalbitzaren printzipioei bere horretan eutxiko diegu. Gure lugaldea erronka handi horiei erantzun berritzaileak emaiteko une hartuko zara.
Gipuzkoako auzitegiko 3. atalak 5 urteko kartzela zigorra ezarri dio gizon bati Eibarko etxebizitza batean adingabe bati sexu eraso bat egiteagatik. Gizonak onartu du sexu erasoa. Kartzelatik ateratzean zaintzapean egongo da 6 urtez eta ezingo da emakumearengana hurbildu 15 urtez. Lan munduan, Arabako residentzia pribatuetako langileek greba egingo dutela iragarri dute. Mikel, konta iguzu? Hitzarmen probintziala aldarrikatzeko greba eguna egingo dute Arabako erresidentzia pribatuetako eta egoitza komunitarioetako langileek hurrengo asteazkenean. Ekainak 19 pasaden astean sektoreko patronalekin bildu ziren, baina aurrerapenik gabe bukatu zen bilera. Eta LAB sindikatuek salatu dutenez, patronalek negoziatzeko borondaterik ez zuten erakutsi. Foru Aldundiaren jarrera ere kritikatu dute eta honen implikazioa eskatu dute. Hurrengo astean egingo dutena 35. greba eguna izango da 2019tik hitzarmen probintzialaren aldeko borrokarekin hasi zirenetik. Ekainaren 19irako greba deialdia egin dute ELA eta LAB sindikatuek Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioetan. Hitzarmen probintziala adosteko negoziazioan aurrera pausorik eman ez direla salatuko dute lanuztearekin. Ekainaren 3an burutu zen azkeneko bilera sindikatuek deituta. Patronalek zein Arabako Foru Aldundiak gatazka konpontzeko borondaterik erakutsi ez zutela salatu dute langileen ordezkariek. Negoziazio maila hutsala izan zela baieztatu dute. Inolako aurrerapenik gabe bukatu zela. Adierazi dutenez, Araban sektore horretan lan egiten duten 1000 pertsona baino gehiagoren lan baldintzak eskasak dira. Horiek hobetzeko borrokan daude, baina salatu dutenez, patronalek ez dituzte gutxieneko neurriak ere onartu nahi. Soldata igoerak, urteko lanaldia eta ratioak murriztea, edota lan osasuneko prebentzio neurriak barneratuko dituen lehenengo hitzarmen probintziala aldarrikatuko dute greba egun berri batekin. Honen inguruko gatazka 2019an hasi zen, eta ordutik 34 greba egun burutu dituzte langileek. Ekainaren 19an 35. izango da, hitzarmen probintzialaren negoziazioan benetako implikazioa aldarrikatzeko. ELAk argi du Mohamed Atiten kasua ez da salbuespen bat. Lan istripu batengatik aulki gurpildunean dago eta 13 urteko behargin marokoarra eta sindikatuak salatu duenez mutualitateak ez du bere gain hartu nahi haren arreta. Hari babesa agertzeko eta justizia eskatzeko sindikatuko kideek elkarretaratzea egin zuten atzo. Palestinako gatazkari begira jarriz, Hamas prest dago Ameriketako Estatu Batuek egindako su-eten proposamena onartzeko eta hark jasotako puntuen inguruko xehetasunez hitz egiteko. Ameriketako Estatu Batuek egindako su-eten proposamena onartu du Hamasek. Bidenek Gazarako proposatutako bake plana babestu du Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluak. Erakundea osatzen duten 15 herrialdeetatik 14 baiezko bozka eman dute. Errusia berriz abstenitu egin da. Planak hainbat neurri hartzen ditu, su-eten osoa, Hamasen esku dauden bahituen askapena, hilotzak itzultzea eta gatibu dauden Palestinen buelta, besteak beste. Hamas prest dago su-etena onartzeko baldin eta su-eten iraunkorra eta Israelen tropak Gazatik aterako direla bermatzen den. Testuak Israelen babesa ziurtzat ematen badu ere, Israelgo gobernuak ez du argi hitz egin planaz.
Hasieran onartzeko prest zegoela zabaldu zuen, baina erasoaldia gogortu du azken egunetan. Egitasmoa 3 fase desberdinetan bereizten da. Lehenengoan 6 asteko behin-behineko suetena eta bahituen trukea aurre ikusten da. Bigarren fasean tropa israeldar guztiak Gazatik joango lirateke. Azken fasean epe luzean Gaza berreraikitzeko akordioak adostea litzateke. Nazio Batuen erakundeak adierazi duenez, Katarren eta Egiptoren lana litzateke egitasmoan ezarritako urrat guztiak betetzen direla bermatzea. Pablo Llarena Auzitegi Goreneko magistratuak Carles Puigdemont Espainiako estatuan atxilotzeko agindua mantentzea erabaki du amnistia legea gaurtik indarrean badago ere. Gaur goizean Llarenak argitaratutako ebazpenaren arabera Carles Puigdemont eta erbestera joandako beste 3 buruzagi independentisten aurkako atxilotze aginduek indarrean jarraitzen dute. Ildo horretan segurtasun indarrei gogorarazi die agindu horiek bete egin behar dituztela baliogabetzen ez diren bidarte. Nekazarien eskubideen eta malurraren defentsan ziharduen Jose Domingo abokatu eta aktivista erail dute Guatemalan. Erakundek gertakaria salatu duten arren estatuko autoritateek oraindik ez dute ezer esan. Bero Satrustegi. Jose Domingo giza eskubideen defendatzaile eta abokatua erail dute Guatemalan. Nekazarien batasunaren batzordeak Guatemalako erakunde garrantzitsuenetarikoa denak adierazi du gizon talde batek erail zuela Domingo enboskada zirudien egoera batean. Momentuan elkarteko 2 nekazarirekin zegoen. Biak zauriturik daude, bat larri. Gertaera nekazarien batzordetik harago salatu da, gogoeten hangoko Gukstajerrien kontseiluak krimena gaitzetsi du besteak beste, abokatua Maia Popti Jakalteko jatorrikoa zelako eta hauen esanetan amalurraren defendatzaile sutsua zelako. Estatuko autoritateek oraindik ez dute jazotakoari buruz deus esan. The Associated Press komunikabideak Nazio Batuetako giza eskubideen goi komisarioaren hitzak jaso ditu. Hauen arabera nekazarientzako ingurune seguru bat ziurtatzea ezinbestekoa da eta horretarako aldarrikatzen da ikerketa azkar eta inpartziala egiteko beharra. Nekazarien batasunaren batzordeak jakinarazi duenez, abokatuak hainbat prozesu judizialetan hartu zuen parte nekazarien eta herri indigenen defentsan. Batzordeko buru den Daniel Pascualek irmoki dio eraso hau ezin dela ekintza politikotik baztertu. Batetik, batzordeko 2 nekazarirekin zegoelako erasoa jaso zenean, eta bestetik nekazarien kriminalizazio eta hauen lurren defentsarako lan egiten zuelako. Hainbat elkarte eta erakundek bat egin dute gertaera salatu eta agintariei berehala argitzeko eskatzeko. Kiroletara salto, 3. agurra jarraian Atletiken lehenengo grazimurua izan zen, gero Julema Korrosen txandalt eta orain Eunate Araiza. Jokalari nafarrak agur esan du zuri-gorriz jantzita 12 denboraldi eman ondoren, baina ez du futbola utziko.
Gutxi falta da lasterbidean nazio elkartasun lasterketaren 10. ediziorako. Ez galdu. Ekainak 14 eta 15 Abadiñon egingo den lasterbidean lasterketa azkena izango da. Zenbaki borobil batekin, 10. edizioa izango delako bukaera ematen zaio elkartasun ekimen honi. Agian aurrerago beste bat etorriko den itxaropenarekin, herri hontan preso eta ieslarien aldeko elkartasunak ez duelako etenik izan. Handi edo aldez gain, taloratuko diren lagunak hauxe dira. Jon, Onintza Azkarate, Itziar Navarro, Manes Pagola eta Teresa Jareño, Xaberra Murisa, Eñote Lorreta, Ineso Sinaga, Aitu Rega, Igor Lortza eta Josu Zabala, Miren Amurisa, Joseba Tapia eta okerri lanetan Ainhoa Urien. Elkartasun giroan burutuko den gaualdia ederra izango da. Herri bat erditzea, gauza gatxadaino, gatxago, ni joan gabe, mendikara. Bertsolaritza ofizialki da ondare imaterialeko kultur ondasuna, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gauzak horrela Euskal Herri osoan izango da bertsolaritza ondare imaterialeko kultur ondasun. Barka! Nafarroan lehen da bizikoz, iparraldean, ostean eta azkenerako Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban babes bereziko kultura ondasun inmaterial izendatu dute bertsolaritza. Gaur onartu den ondare aitorpen honek aukera emango du, batetik bertsolaritzaren inguruko ikerketak sustatzeko, modu indartsuagoan, bere transmisioa bermatzeko, eta baita ere, eta uste dut azper marragarria dela, bertsolaritza 3 elkarte administratibotan bizirik dagoen jarduera bat denezkero, obligazio modura hartzen dugu Eusko Jaurlaritzatik. Aurrerantzean beraz, Euskal Herri osoan egongo da babestua bertsolaritza, horretarako baina zenbait neurri ere aitortuko zaizkio, hala nola komunikazio eta publizitate kanpainak, prestakuntza programak edota beste administrazio batzuekiko harremanak ere. Gizartean bazegoen aitortza bat eta orain aitortza hori instituzionalizatu eginda, beste plano batera eraman da. Eta alde batetik poza ematen digu aitortza hori jasotzeak, gure ere sentitzen dugulako. Eta oraineko genukena da, aitortza horren tamainako babesa emateak gure lanari ere. Eta, azkenean lan hori izan delako ona ekarri gaituena. Bertsolaritza bizi-bizirik dagoela esan du Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako jarduneko bozeramaileak, hala ere, zaindu beharrekoa dela nabarmendu du bertsozale elkarteak. Bertsolaritza badelako indartsu dagoen jardun bat, baina aldi berean badelako hizkuntza agoniko batean ari den jardun bat. Ez da, oso egoera larrian dagoen hizkuntza batean egiten den jardun bat. Kultura sailak bertsolaritza Euskal Kultura Ondarearen Euskal Autonomia Erkidegoko erregistroan inskribatuko du, eta dekretua Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian eta 3 lurralde historikoetako aldizkari ofizialetan argitaratuko da. Orduan sartuko da indarrean. Bada bertsolaritzaren inguruko berriekin jarraiki, Jon Euria Albizuri da 4. senyora sariketako Pamela Duna. Aileiak ta txapelketak, ze argi hemen, ze lokatzan, ze morbo, ze ondorio, ze kontraesan dakartzan, ze sailkapen, ze estatus banatzera garamatzan, zenbatari ikustezin ipintzen dituen dantzan, ta kontziente izan da ere nola erortzen garen fartxan, gaurko eguna hori da argizpi bat esperantzan, mil esker antolakuntza guzti hau jarrita martxan, zalantzan jarri ezin dena, jartzeagatik zalantzan.
25 urte igaro dira Egañaketar Izasok Algortako San Nikolas plazako balkoietatik kantatu zutenetik. Aurten ekainaren 14an arratsaldeko 9:30 Maialen Lujanbio eta Etxaun Lekue bertsolariek kantatuko dute Algortako Portu Zaharreko Etxetxu plazako balkoietatik. Ez galdu. Amets balkoi bat ederra duzu, jazu bezalako xea, baina alturan nabarmena da, ez dela zure etxea. Beraz bistan ikusten da enaizela etxekoa, horra ateko markoak nolako eskeletoa. Tipula eta piperrauekin atrakzioen zepoa, baina uste dut hemengo batek moztu nahi didala lepoa. Iruñean duguna Iruñeko dantzari taldea arduratuko da urtengo San Ferminetako txupinazoa botatzeaz. Dantza elkarteak 75 urte bete ditu arte. Duguna Iruñeko dantzariak arduratuko dira 2024ko San Ferminei hasiera emango dien txupinazoa jaurtitzeaz. Dantza taldea izan da herritarren babes handiena jaso duen hautagaitza. 10.159 bototik 3.971 boto jaso baititu. Hau da 129, eta parte hartze handiena izan duen bigarren urtea izan da. Gainera aurten Dugunak 75 urte betetzen ditu. Joseba Siron Iruñeko alkateak eman du prozesu parte hartzailearen emaitzen berri, eta Aritzi Bainez Dugunako zuzendaria eta Angel Arana taldeko presidentea ere bertan izan dira. Duguna taldeko hirukidek gehienez ere txupinazoaren metxa piztuko dute uztailaren 6an. Taldea osatzen duten 150 bazkideen eta jardunean dauden 50 dantzari baino gehiagoren izenean. Botoei dagokienez, bigarren postuan San Juan de Dios ospitalea gelditu da, 134,11 babesarekin. Alde handiagoa izan da beste 3 hautagaiekiko. 3. Fraile Anaiarrebak gaiteroak izan dira, 4. Amudisna elkartea gelditu dira, eta 5. Nafarroko Euskal Pilota Federazioa. Aritz Ibañez Dugunako zuzendariak eskerrak eman ditu eta oso pozik agertu da. Esan ez genuen asko espero prozesua abiatu zenean, eta gainera jendearen babes honekin hautagaitzarik bozkatuena izan eginenik, eta hartzen dugu txupinazoa jaurtitzeko aukera hau aitortza baten gisara eta hiriak egiten digun opari baten gisara, zuzen ere taldeak 75 urte betetzen dituen urtean. Momentuz ez dakite taldeko nork jaurtiko duen txupinazoa. Aritzek argitu duenez, dantzari guztien artean adostuko duten zerbait izanen da. Jantziari dagokionez, San Ferminetako ohiko jantzia eramango dutela aurreikusi du. Naiz eta ez duen argi utzi, uztailaren 6an ikusi behar izango dugu. Esan dugu lerroburuetan ere Atortxurrok elkartasun jaialdiak bere bidea bukatuko duela iragarri du. Atortxurrok elkartasun jaialdiak amaiera emanen dio bere ibilbideari 2025ko udako 4 eguneko jaialdiarekin. Euskal preso politiko, ieslari eta deportatuen errealitateari elkartasunetik erantzun eta haien auzia gizarteratzeko helburuarekin antolatzen hasi zen jaialdiak bere azken 2 edizioak ospatuko ditu. 2 data aurkeztu ditu Atortxurrokek bere amaiera iragartzeko. Guzti honengatik eta honaino iritsita, Atortxuen amaiera ere iritsi da. Horregatik, azken 2 edizioak ospatuko ditugu. 29. edizioa, abenduaren 28an Atarrabian, eta 30. 2025ko uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan. 30. edizioa 2025ko uztailaren 24tik 27ra ospatuko da Lakuntzan, 4 eguneko jaialdi historiko batekin. 2089an antolatu zuten aurrenekoz festivala, 2 helburu nagusirekin. Batetik euskal preso politikoen, ieslarien eta deportatuen egoera salatzea, eta bestetik presoen sakabanaketak zigortutako senidei elkartasun ekonomikoa ematea.
2023ko otsailean Euskal Herriratu zituzten Espainiako kartzeletan gelditzen ziren azken 5 preso politikoak. Eta ondorioz, Sare Herritarra plataformak itxitzat jo zuen hainbeste urtez luzatutako sakabaneketa politika. Ordea orain jaialdiaren agurra iragartzearekin batera, ohartarazpena egin dute antolatzaileek. Jaialdia bere amaierara heldu da, baina jaialdia sorrarazi zuten arrazoi guztiak ez dira desagertu. Antolatzaileek diotenez. Zita bikoitz honetarako atortxurrokek bono berezi batzuk jarri ditu dagoeneko salgai. Honela, gaurtik aurrera, atortxu 29 eta atortxu 30ko bono bateratua eskuratu daiteke, 94 euroren truke. Eskaintza berezi honetan 3.000 bono baino ez dira jarriko salgai. Zenbatetan irudikatu dugun zerumuga. Presoak kalera! Egin nahi izan ez dugun bidea zarro. Ez ziguten aukeratzen utzi, baina etxerako bidea argitza erabaki genuen, eta aspaldi egin genuen gure autua. Bide luze aurretik izan arren, amaitzeko hasi denaren ziurtasunez ekin genion. Hiltzeko jaio denaren determinazioz. Urrundu zizkiguten beti hurbil izan ditugunak. Barrote artean itxi aski izan nahi dutenak, baina guk barroteak txori bihurtuta hautsi genituen. Isildu ezin izan dutenari entzungor elkartasunera kondenatu gintuzten, zuek gabe etenik ez. Sentitzen duguna debekatu zeguten, eta maitasunaren apologia egin dugu elkarrekin. Gure izanaren zentzua eman dion auzolanetik, herri gisa heldu diogu etxerako bideari. Inoiz baino gehiago behar zituzten besarkadak hurbildu eta kilometroak metro bihurtu genituen. Bide honi heldu geniolako bukatuko dira arantzaz beteriko egunak. Ez dugulako izaterik haiek gabe. Gertu ditugu, amaiera berri bat bada hortzimugan, baina oraindik ez da ezer bukatu. Urak eginen du bide esaera zaharrak joen bezala, txori askeen unea helduko da. Izena duena badelako, haiengatik askartasuna orainean ereiten delako. Ator, neska mutil, etxera. Guzti honengatik eta honaino iritsita, atortxoen amaiera ere iritsi da. Horregatik, azken 2 edizioak ospatuko ditugu. 29. edizioa, abenduaren 28an Atarrabian, eta 30. 2025ko uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan. Ikusentzunezkoei dagokionez, ekainaren 26an estreinatuko dute Argitzen dokumentala Sakanan torturak izan duen eragina aztertzen eta kontatzen duen dokumentala. Sakanako dozenaka torturatuen testigantzak biltzen dituen Argitzen dokumentala aurkeztu dute Altsasun. Ekainaren 26an estreinatuko dute Argitzen dokumentala, Sakanan torturak izan duen eragina aztertzen eta kontatzen duen dokumentala. 20.000 biztanle dituen bailara honetan, gutxienez, 159 pertsonek pairatu dute tortura, 1976 urtetik 2011 urtera doan epealdian. Sakanako torturatuen testigantzek ardazten dute filma, eta Ibarreko 300 bat herritarrek eta 13 udalek finantzatu dute, auzolan erraldoi baten gisara. Dokumental honetan, besteak beste, 30 torturatuek, Amaia Izko eta Inigo Iruin abokatuek, Martxelo Tamendi eta Mikel Reparaz kazetariek, Serger Porteli Frantzeko magistratuak, Iñaki Egaña historialariak eta Laura Pego kriminologoak hartu dute parte. Puri Galartza, Jose Aldasoro eta Ainara Gostiagaren testigantzak jaso dituzte besteen artean. Eta historiala ikusten edo, pues ez dela aguantatu behar duan esan menituen izenak. Eta duen beren aukeratu, non izenak esan ez. Eta hori da oso horra ez. Dokumentala ondu duen lantaldearen izenean mintzatu dira Unai Razkin eta Manu Gomez. Uste dute tortura kasuei buruz hitz egitea eta egia azaleratzea ekimen konprometitu eta ausarta dela. Desafio egiten zaiolako praktika horietaz baliatzen den estatuari. Que la tortura es orgánica, está planificada, es científica, es sistemática y que no se trata de excesos en la represión.
Beraz, dokumentalaren helburu nagusia egia ezagutzen laguntzea da. Bilboko udalaren ikusi eta ikasi programaren 21. edizioa ospatu da. 2 eta 11 urteren arteko haurrentzat zuzendutako aisialdi familiarreko 60 jarduera egon dira aurten eskura. Bilbon gauz! Bilboko udaletxie dago oso pozik! Duela 2 hamarkada Bilboko udalak ikusi eta ikasi programa jarri zuen martxan. Eta aurten 21. edizio ospatu dute ikuskizunak eta tailerrak bezalako 60 jarduerarekin batera. 2 eta 11 urte bitarteko aurrei eta haien familiai zuzenduta. Bilboko udalak modu honetara aisialdian eta familia bizitzan euskararen erabilera sustatu nahi du. Programazioa otsailetik maiatzera bitartean eraman dute aurrera, Bilboko barrutietako hainbat gunetan. Otsailaren 8an Errekaldeko udaltegian Eneko eta Isabel ikuskizunarekin hasi eta maiatzaren 31an Campus Elizio Santzokian Gora Bihotzak ikuskizunarekin amaitu. Familientzako aisialdi proposamenak 2 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izan dira, eta txikienek adintarte horri egokitutako saio espezifikoak gozatu ahal izan dituzte. Eider Inunziaga Euskara, herritarren arreta eta parte hartzea, Agenda 2030 eta nazioarteko zinegotziek azaldu dutenez, udalak aniztasuna eta emozioak euskaraz lantzaren alde egin du. Familiak aurten diseinatu diren programa bezain desberdinak baitira. Adintarte bakoitzerako jarduera mota espezifikoak antolatuz, ikuskizunen bidez emozioak eta elikadura osasungarria landu dituzte besteak beste aurrek eta haien familiek programan zehar. Gora Bihotzak ikuskizunarekin adibidez, musikaz eta dantzaz bete zen Campus Elizio Santzokia urrezko amaiera gisa. Urrengo edizioari begira izena emateko epea ezinbestekoa da jardueretan parte hartu ahal izateko. Eta urtarrilaren 28 arte egongo da zabalik ekitaldiaren web orri berezian. Zinegoakek aurtengo jaialdi ofiziala eta nobedade nagusiak aurkeztu ditu gaur Azkuna zentroan antolatutako prentsaurrekoan. Bilboko LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia ekainaren 24tik uztailaren batera antolatuko da, eta beste urte batez Bilbon 11 jarduera prestatu dituzte kultura eta sexu aniztasunarekin lotuta. Programazioan askotariko ekimenak egongo dira, proiekzioak, arte eszenikoak, solasaldiak, jardunaldi profesionalak, jaiak. Programazioa Bilboko areto ezberdinetan gauzatuko da, Bilborrok edota Arriaga antzokian besteak beste. Zinegoakeko zuzendari Alaitz Arenazak 21. edizioko ildo nagusiak azaldu ditu. Azpimarratu nahi dugu badugula ahalmena gure orainak eta gure etorkizunak irudikatzeko eta eraikitzeko. Eta ariketa horrek kolektiboa ere izan behar duela. Lehen bere garaian batez ere zinegoaken jasotzen genituen pelikulak, baina berba egiten zuten nola kostatzen zitzaion protagonistari askotan, bere burua onartzea, apur bat horregaz lotuta zegoen, ez? Eta bai egia da gaur egun jasotzen ditugu pelikula askotan ez dela bakarrik geratzen horretan, edo are gehiago berba egiten dauela zentzu positiboagoan edo baikorragoan, ez? Eta naiz eta batzutan testuingurua zaila izan edo kontra euki, nola jendeak batzutan individualki, baina batez ere kolektiboki, sortzen dituen hor zirrikitu batzuk euren queertopia propioa sortzeko, ez? San Telmo museoragoaz, Eduardo Txillidaren jaiotzaren 100. urteurrenaren testuinguruan kokatuta, Txillida eta arteak deituriko erakusketa dago ikusgai. Udane Arbeolankidea izan da bertan. 50 eta 60 hamarkadetako Txillidaren eta garaibereko beste zenbait artisten obrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du San Telmo museoak, elkarrizketa bat Txillida eta arteak. Aurten da 100. urteurrena ez, Txillida jaio zala. San Telmoken naizun zerbaitein Txillidakin ez, Txillidan lanai buruz, eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat Txillida ote izana,
Eta orduan ez gendu nahi, hori txilida bea izatie protagonista osoa bezala, ez? Eta orduan, buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria, eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi txilida bat, baina txilida horrekin batea, beste inguru guztia, ez pixkat formalki eta konzeptualki gertatzen izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behaztean hilanien, eta baita internazionalki ere, ez? Eta hori, beste disiplinatan bai, ez? Hori diseinuan, edo musikerio referentziak, argazki gintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita lanien, batzuk behakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berrina dauzkabenak, baina elkar ezagutu gabe. Eta orduan, izan da pixkat, bai dela txilida abia puntu, baina da, mantxa hundi bezala, maila internazional batin, 1950, beha bilakatzen nien eskultore eta 1950 arte, gertatzen nahi dan, ez, arte edanetan. Zazpi espazioetan dago banatuta erakusketan, hasieran igual baliteke azaltzea Bigarren Gerra Mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez Burniaren erabilpena daula. Eta gero, naiz zazpi ambito izan, bata besteakin badauka lotura, ez? Dago beste ambito badala, igual, ekialde o oriental, teori oriental danati dauketen lotura hori, o artea pixkat, azteanin eskultura pixka mugituagoa izaten, garai hortan bertan, ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez da ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, esan dugun, ambito baten, baina laikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia olotura konzeptual da formal bat. Museoko lan bezala esango duke 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baina esan daion obra artistikunak, ez? Zegero badauko baita argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau. Horre pixket kontestualizatze baita txilidan lana. Eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikulak. Pelikula batzuk oso ezagune dira. Orduan, gutxi gora bera, kontaktu nahonga 60 mailegu o 60 instituzio kinoetarako. Ikusgai dauden obra diela 30 inguru, eskulturak eta pinturak eta esan dezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 30 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero mantxaika hundine da txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 amasegina obra horrak, beste biliburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta, erosi ditu, hainbat obra existia gana, Lola Brosar, Arias, egin deu. Gero badaude, Magba, Reina Sofia, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaike tapies bat, daukazu dugufet bat, materia dela eta pixkat geroxeago kristonin eragina daukena boiz bat, ez dakit oso batemat utziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaera daño, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell bea, Gego, ontxe Gego, nik oindala gutxi deskubri duten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilen bizi izan zena, eta guen jenen ontxe ukidu retrospektiba bat, arte zinatikuk naz izana, Barbara Herzog bat, batziz bat eskultura aldeti dauden potolena bai.
Itsasoko Urteaga Urkulegi etxaldean ospatuko da urtengo baserriko uzta ekainaren 22an, bisita gidatua, bazkaria eta Jon Maia, Gorka Hermosa eta Pello Ramirezen kontzertua egongo dira egunean zehar. Ekainaren 22an baserriko uzta ekimenaren edizio berri bat hartuko du Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldeak. Laborantza ekologikoa eta musika uztarturik jaialdi benetan berezia izango da. Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du. Agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatuko da jaialdia. Aizkorri, Txindoki eta Goierriko herri muino zein belazen panoramika ageri baita Urteaga Urkulegi etxaldetik. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakiak dastatzeko eguna izango da. Gertutasuna zutabe duen egitaroan goizeko 10:00 bisita gidatu bat egingo da etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko. Ondoren Jon Maia, Gorka Hermosa eta Pello Ramirezen kontzertuarekin gozatu ahalko da. Areto eta plazetako ohiko eszenatokietatik aparte, oraingoan landa eremuan jardungo dute musikariek, formatu xume eta intimoan. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egongo da. Izena emateko epea irekita dagoeneko. ubebikoitza ehkolektiba.eus webgunean eman behar da izena, eta 30 euro balio du egun osoko sarrerak. 6 eta 12 urte tartekoek 15 euro eta 6 urtetik berakoek doan. Zuk ere joan nahi baduzu ekainaren 16 arte eman halko da izena. Eta baserriko uzta ekimenean zentratu EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaio zen 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorika eta Sendarineko aizpak igo dira landa eremuko holtza berezia honetara. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian. Makonak taldeak, Xabi Solano, Dei Beitia eta Sorkun Rubiorekin batera eginiko kalera abestiarekin agurtuko gara, ongi izan. Baina indarrez eroriko den etxe mutxada. Emaiozu azken bultzada. Borrokan da biherri bako sori, zuen indarra gure aldera. Borrokalari herri bako sori kantxa da kalera. Pitzatutako pareta hautsiak, botako ditu gure erautsiak. Gau ilun honek ere amaiera du gordeta, egusentia dator. Datorreta. Borrokan da biherri bako sori, zuen indarra gure aldera. Borrokalari herri bako sori kantxa da kalera. Datorren geltokian transizio energetikoari begira jarriko gara, Gares